Grabatzen ari da? Bai, bai. Bai. Ondo entzuten alaxen. Bale. Nahi duzunean hasiko gara. Bai, bale. Bueno, ez eguzu zure izena. Roberto Murrieta. Bale, Roberto. Guazen ari da. Zein da zure egoera? Parkatu eske pizka bat urduin nago eta inoiz ez dut hau kontatu eta... Lasai, Roberto. Hori ez da erraza, Ez da zer gertatzen, benetan. Konta iguzu? Bai, bueno, ni txikitatik desberdina sentitu naiz. Ez nengoen eta ez nago konforme nire gorputzarekin, ez... Ni ez naiz gizona sentitzen. Eta zer sentitzen zara, Roberto? Txakur sentitzen naiz. Eta zergatik erabaki duzu zure sekretua kontatzea? Badakidalako jende asko ere berdin dagoela. Hau da, txakur sentitzen direla eta haiei, eta niri noski, nire aitortzarekin laguntzeko. Baina txakur bihurtzen basara gutxiago biziko duzu. Bai, badakit bai, baina berdin zait. Gutxiago biziko dut, baina zoriontsuago. Orduan erabakia hartuta duzu, Roberto. Txakur bihurtuko zara, ez da? Bai, alaze da. Gizarte segurantzan apuntatuta nago ebakuntza egiteko. Eta dirudienez urtarrilean, esango da. Bueno, hori esan didate gutxienez. Zorionak. Eta sorte hon, Roberto. Eskerrik asko. Gauza bat esan aldut? Bai, noski. Bai. Ez zeuki beldurrik. Bestela zuen mundua, ez da zuek nahi duzuena inoiz izango. Benetan. Hori bakarrik zen.